Jokaldia ondo antolatuta zegoen, ondo eginda. Horre Javi López markaketa lanak egiten Britekin, bazekien movimento bat egongo zela. Eta alegindu da horretan hori neurtzen, baina horre jokoz kanpoko jokaldi hori juri entzagoetzen baloia eta hori alde egin behar du hortikan, ez? Gero gertatuko da, baina zuk beste denak egin dute movimentoa. Gora egin beharrean bera egin. Eta atzekoa sartu, hori zen antolatutakoa. Bai. Edo jakinda gainera tartean olakoak egiten dituela zergatik. Nik uste dut dana ondo prestatuta zegoen, bazekiten noiz egin, nola egin, dena. Eta eritzen dut zaundia egin dutela. Gero igual, baliteke barrasainak egutze egitea, ez dakit. Baina lehenengo jokalariak egit. Eta zer, adierazi du hor? Falta. Raulionen aldeko falta. Abantaiaren lege askatzen ari da Iker Alegre, egia esan zen hainbesteko abantaia, baina Real Union ezekoan baloia. Hori da. Azkar atera dute Castellano area barrua, jaurtik eta kanpora gutxigatik. Kaudaleko atzeko lerroa, talde osoa lo, eta atezaina oso haserre arrazoiarekin, Aukera oso ona, begira, nola harrapatu dituen Castellanok kaudaleko jokalari guztiak. Ruben Duran ondo, falta ateratzerakoan, baloi ona geratu zaio gainera, botea eta dana jaurtiketa egiteko, Azkenean jaurtiketak egin da bar, aukerak pilatzen ari dira, Bai. Brit. Baloi ona Alegrentzat, bere aurrean Toios, txartel horia du. Iker Alegre, luze joan zaio, kanpora ateko sakea. Baina hori da jokoa. Nik uste eta hori da jokoa eta hori da jokalari honekin berdun jokaldia. Baloia hartu eta atzelerin bila, hortikan etorriko dira golaukerak, Diferentzia markatu behar da. Baloia izan behar da, oain Britek egin duena, baloi bila etorriz, baloi hori ondo jokatu eta egalak aprobetxatu. Eta oain gaina, bi zentralak nola txartela dituzten laguntzak emateko ere, kontu handiakin ibiliko dira eta irutzet hori aprobetxatu behar dela. Lehen partida hasieran esan dut, temperatura ona, eguraldi zoragarria, orain hasi da nabaritzen. Temperatura dagoeneko fresko, baino gehiago hotza, Zuk hemen atzean ventiladore ona. Bai. Han eguzkitan daudenak orain gustorago egongo dira. Zezenetan bezala, eguzkia da itzala. Bai. Ezpeitiarra da, Juan Alarrañaga, eta hor nabaritu zaio. Castellano, baloia atzera, Gabarain. Baloia zapaldu, atzera jokatu beharko du ez, Briti eman dio. Nahiko la, baina azkenean kontrolatzea lortu du. Kaudale kurrundu, López. Gabarain. Kontrola luze joan zaio, alare ondo. Eraman du baloia. Alegre, aukera du, ea zer egiten duen. Gorka Briti pase ez da ona izan, alare iritsiko da. Abantei guztia galdu du alare Gorka Britek. López bera aurrean, erdiratu Gorka Britek. Alamo sartu da, Landeira. Baina Matadorrek aterako du baloia. Laderok moztu du, Javi López zentzatzen pasea. Lehengora natorre herriro, Ematen du Real Unionek aukera gehiago izango ditula partidua irabazteko. Kaudal zailtasun gehiagoekin gora iristeko, gaina iristen denean Real Unionek ondo lotuta dauka dena atzekalde horretan, utzik espalima du egiten normalean partidua ez du galduko, eta oin irabazteko saio egon behar, aukera horren saio egon behar. Eta iruditzen zait aukera hori etorriko dela, gaur gauzatu egin behar. Alamo, Duran. Falta Real Unionen aldeaz, karratera nahi zuen berriro Ruben Duranek. Azkenean Etxarote erabaki du, Union, oiuak, Galen, behar du taldeak. Horri inguruan, baloiaren inguruan dauden horiek. Zomo daramate. Ez dakit kartzelan dauden edo marradun... Baloia joan Hortxe. Alboko sakea. Javi Alamo. Duranek katzean utzi du. Gabarain. Falta eske zaleak. Eta alako batean adirazi du.
Real Unionen aldeko falta, txartelak hartu ditu eta txartela ikusiko du. Azkenean bai, txartel horia. Nador. Invernon. Atzelariaren zat. Eta aldaketa egingo du, bigarrena Miguel Solak, ez dakit falta atera aurretik edo itxaron egingo duen. Eskatzen ari dira, eta bai, falta atera aurretik. Luisma zelairatuko du. Alamoren lekuan. Atera du falta, Real Unionek, baloia gora, buruz Ladero kikutu, baina zuzenean kanpora, eta... Zer? Marrazainak ateko sakea, epaia kornerra adirazi duela ematen zuen. Ateko sakea zen. Bai, ateko sakea izan da, baina denak ere hor geratu dira. Harrituta bezala. Kaudal baloiarekin. Galdu egin dute Asturiarrek, albotik aterako du Real Unionek. 71 minutu terdi, gero eta gutxiago, partida bukatzeko. Zenbat balio duen gol batek. Aukera izan dezake orain Kaudalek area barruan kontuz Juri sartu da, ez dago ezer. Arriskutsua zen, berriz ere eta orain txartela Javi Lopezi bere burua lurrera botatzeagatik bi aldiz saiatu da, penaltia provokatzen. Eta azkenean egia zen arriskutsua zen dena, bi jokaldia bai Jurirenak, ez, hor bizkarra emanda zegoen, hau bigarrena da, hor ikutu egiten du. Baina Jurik ere ez dio. Baina ikutu egiten zan nahi dut. Bai, arriskutsua zen, hanka luzatu eta bar ikutzeko aukera zegoen, ez. Eta lehenengo jokaldia ere berdina da, ez, lehenengo jokaldia bizkarrez dagoela. Eta sartu da, kontaktua da baino ez da penaltirik. Lehen aldaketa hori egiterakoan Iñaki Berruet ikusi dugu, azken aginduak ematen, eta Miguel Sola palkoan dago. Txartel gorria ikusi zuen. Baina indala bi igandez, ez uste izan zela. Bigarrena ikusten duena. Lezaman ikusi zuen lehenenga. Bai. Roberto López Zufarterekin dago eserita palkoan, partidua jarraitzen entrenatzailea eta kirol zuzendaria. Atera du Kaudalek bitartean, baloia gora, Juri. Urruntzen saiatu da. Ez dago faltarik epaiaren ustez. Landeira, Ruben Duran. Baloi luzea, Alegre iritsiko da. Toio espainolenago, pasea Gorka Briti, Saavedrak baloia babestu. Seguraren eskuetara. Aldaketak inda bar, pixka partidua nahastu da. Real Unionek momentu bat izan du horreko laukera sortu Alamoren jokaldi bat, eta bar, ematen zuen ja baloia bestaldean Kaudalen zelai erdi horretan egongo zela gehienetan, eta ikusten gai gera ez dala hori gertatzen ari, ez? Poliki ere, Kaudal berriro ere, askotan lehenengo zatian bezala, ez? Hasi ondo, eskat hor izan du gero ordu lorten bat egin minutu nagusi izan dela Real Union, eta gero berriro ere hobetora junda Kaudal, eta oin ematen du berdina. Real Unionen lehenengo minutuak onak eta aukera bat beste izan du, baina oain ezin du aukerarik sortu eta baloiri jokatu ere, ez da hori arazo handi bat da Real Union jokoarentzako. Albotik azkarra atera du Kaudalek, hor Ladero keldu egin dio Javi Lopezi. Epaiak ez du ezer ikusi. Otarmin. Ladero.
Gabarain